Ezbehar batekin ekin behar diogu gaurko egunari. 3 pertsona migratzaile hil dira Ziburun trenak harrapatuta. Goizaldean gertatu da ezbeharra, eta itxura denez trenbidean lo zirela harrapatu ditu trenak. Hildako ez gainera beste lagun bat larri zauritua dago. Arratsaldeon guztioi, 12 ditu gaur urriak, geroxeago itzuliko gara Ziburu ingurutik datorren albistearekin. Izan ere, egunak baditu bestelako lerroburu batzuk eta horiei helduko diegu orain. Ertzaintzak emakumezko bat eta gizonezko bat hilda aurkitu ditu Gasteizko etxebizitza batean, indarkeria zantzuekin. Bikotekideak ziren eta ertzaintzak adierazi duenez, itxura guztien arabera indarkeria matxista kasu bada gertaturikoa. Gizonak emakumea hil izango luke lehenik labankadaz eta ondoren bere buruaz beste egin. Segurtasun sailaren arabera goiza oraindik hala izan dela baieztatzeko, baina lehen ikerketen arabera hori da gertatu dena. Ostera gaur urriak 12 hispanitatearen egun nazionala da Espainian. Madrilen iaz bezala desfilea eta ohi bezala Iñigo Urkullu eta Pere Aragones Kataluniako Generalitateko presidentea ez dira bertan izan. Galaz jantzi da berriro Madrilgo Castellana pasealekua desfile militarra hartzeko. Iaz pandemiagatik bertan bera utzi zuten eta aurten tradizio berreskuratu dute, nahiz eta soldadu eta gonbidatu gutxiagorekin izan. Bien bitartean gazteak kalera atera dira gaurko egunean Euskal Herriak ospatzeko ez duela ezer nabarmenduz. Belaunaldi berriei fasismoaren eta 78ko erregimenaren aurka borrokatzera dei egin die Ernaik. Euskal Herria antifasista, euskalduna, feminista eta sozialista aldarrikatzen dute. Eta horretarako eskualde mailako elkarretaratzeak eta manifestazioak antolatu ditu gazte antolakundeak. Eta Bizkaiti datorren albistea da hurrena. Sidenor enpresak iragarri du 20 egunez geratuko dela argindarraren garestitzak eraginda. Sidenorrek ziurtatu du ezin duela oraingo ekoizpen erritmoan jarraitu neurri gabeko argindar garestiak kalerak ekartzen dizkiolako. Azaldu duenez une hauetan megabat ordua 260 euro ordaintzen ari da, eta duela urtebete 60 euro ziren. Horren ondorioz, ekoizpen kostuak 125 garestitu zaizkio 200 euro baino gehiago altzairu tonako. Eta Nafarroan lurrikara bat sentitu dute Iruñerriko biztanleek bart. 3,9 gradukoa izan da Richter eskalan eta Eguesibarren izan du epizentroa. Lurrikara kilometro bateko sakoneran sortu da zenbait adituren esanetan. SOS Nafarroak jakinarazi du deiak jaso dituela lurrikarari buruzko informazioa galdezka, baina inork ez diola kalteren baten berri eman. Azken urteetan maiz sortu dira lurrikarak Iruñerri inguruan, 3 eta 4 gradu arteko indarrekoak asko. Iaz 4,6 eta 4,4 graduko 2 lurrikarak epizentroa izan zuten Lizoainen, eta erreplika ugari sortu ziren hurrengo egunetan. Eta eguneko lerroburuak hala ekonomiari helduko diogu orain, Novaltia enpresa zigortu egin dute greba eskubidea bortxatzeagatik. 2019ko uztailean hasi zuten greba botiken banatzaieko langileek, lanitun hobea eskatzeko. Bilboko lan arloko 7. auzitegiak arrazoia eman dio ELA sindikatuak enpresaren kontra ezarritako salaketaren zati bati. Bilboko auzitegiak ebatzi du Novaltiak grebarako eskubidea urratu zuela. Zehazki, Bilboko lan arloko 7. auzitegiak arrazoia eman dio ELA sindikatuak Novaltiako enpresaren kontra jarritako salaketaren zati bati. 2021ko martxoan zuzendaritzak lan baldintzetan hainbat aldaketa egin zituen, eta baldintzetan egindako 3 aldaketen aurka ELAk auzitegira jo zuen. Epaiak horietako 2 baliogabeak direla erabaki du. Bien bitartean Novaltiako langileek greban jarraitzen dute 2 urte baino gehiago daramatzate greban. Duela aste batzuk Mikel Etxebarria, ELAko industria arduradunak, azaldu zion 11 telebistari haien helburua prekarietatearekin amaitzea dela. 1000 eurotik behera kobratzen dutela, gure helburua da langile hauek prekarietatetik irtetzea lan hitzarmen baten bidez, eta guk uste dugu posible dela. Gogorra da, baina kementsuak dira, indartsu daude, eguneroko zentratzen dabiz, bai lan zentroaren aurrean, bai farmazia ezberdinen aurrean, eta bai aspaldian lan ikuskaritzaren aurrean. Indarra mantentzen da, konbikzioa ere, eta zentzu horretan fuerte gaude. Hala ere, epaiak ez du baliogabetu greban ez dauden langileei hilero ematen zaien oizkanpoko 300 euroko gainsaria.
Izan ere, sindikatuak adierazi du auzitegiak ez diola gaiaren mamiari heldu. Uste duelako beste erabateko prozedurari dagokiola. Baina elak pozik hartu du epaia eta berriro eskatu dio Novaltiako zuzendaritzari negozia dezala lan hitzarmen bat. Ostera aipatu dugu eguneko lerroburuetan Sidonerrek jakinarazi du gutxienez 20 egunez geldituko duela ekoizpena Basauriko lantegian abenduaren 31 arte. Hau da, lan egunen 130etan itxita izango da. Hala, Jaurlaritzak kezkaturi begiratzen dio energiaren garestitzari industrian hasi delako eragin zuzena izaten. Horregatik urgentziazko bilera bat egingo du energia kostuek kalte handien egiten dieten sektorekin. Sidenorrek jakinarazi du gutxienez 20 egunez geldituko duela ekoizpena Basauriko lantegian abenduaren 31 arte. Hau da, urtea amaitu bitartean geratzen zaizkion lan egunen 130etan itxita egongo da. Erabakia argindarraren prezioaren igoeraren ondorioz hartu du. Kostu elektrikoa 300 igo baita. Izan ere, Sidenorrek ziurtatu du ezin duela ekoizpen erritmoa jarraitu. Igoerak galerak eragiten dizkiolako. Horrez gain, altzairutegiak iragarri du taldeko gainontzeko fabriketan ere erabaki bera hartu beharko duela. Zehazki Euskal Herrian beste 2 planta ditu Sidenorrek, Gasteizen eta Azkoitian. Horrela, enpresak neurriak eskatu ditu elektrizitatearen prezioa jaisteko. Eusko Jaurlaritzak kezkaturik begiratzen dio energiaren garestitze horri. Industrian hasi delako eragin zuzena izaten, eta prezioa neurririk gabe igotzeak Euskadiko susperraldi ekonomikoaren erritmoa baldintza dezakeela azaldu dulakoak. Gauzak horrela, Jaurlaritzak urgentziazko bilera bat egingo du energia kostuek kalte handien egin dieten sektoreekin. Horrez gain, Espainiako gobernuari irmoago jokatzeko eskatu dio. Bien bitartean, ela sindikatuak salatu du enpresak ez dituela justifikatu jarduera 20 egunez gelditzeko arrazoiak eta informazio gehiago eskatu du neurriaren arrazoiak ezagutzeko. Eta enjustu gakoak saioan Sidenorren gaia izan zuten hizpide atzoko egunean. Jarraian Beña Zalduak kazetaria. Alde batetik ikusi behar da kasu bakarra den edo ez olako industria astun batean gertatzen dena. Kasu bakarra baldin bada, agian pentsatu beharko dugu beste motivazio batzuk egon daitezkela. Hori da, adibidez, sindikatuek gogorarazi dute hitzarmen kolektiboa negoziatzeko garaia datorrela, kontutan hartu behar da ere horrelako argindar asko erabiltzen duten industria asturek beste kontrato mota bat eukitze dutela elektrika handiekin. Orduan, nik uste dut Sidenorren partez beharko genituzkela datu gehiago, bai dituen eskaeren inguruan, bai duen argindarraren inguruko kontratuei buruz, jakiteko ze punturaino den. Bestelako gaiei helduz aurretik esan bezala albiste txarrak Ziburutik. 3 pertsona hil dira trenak harrapatuta eta bestean larriki zaurituta dago. Larrialdi zerbitzuek Baionako ospitalera eraman dute hartatzeko. Trenak harrapatutako 4 migratzaileak dira eta hain justu Ziburuko alkateak kontatu du ezbeharrean gertatutakoa. Trenbide bazterrean lo zirela harrapatu ditu trenak. Gasteizen berriz gizon batek neska lagun bat hildu eta ondoren bere buruaz beste egin du. Bikotearen semetako batek eman dio abisua poliziari goizean eta ertzaintza iritsitakoan gizonezkoa bizirik zen artean, baina minutu gutxi batzuen buruan zendu da. Gorka Urtaran Gasteizko alkateak hilketa matxistatza jo du segidan gertaturikoa eta hori bera gaitzetsi du baita emakundek ere. Elkarretaratzea deitu dute biharko eguerdiko 12etan Gasteizko plaza berrian. Eta gaurkoarekin jada 112 emakume hil dituzte Euskal Herrian 2003tik. Bestalde ertzaintzak 3 pertsona identifikatu ditu igande goizaldean Bilboko metroan Getxon izandako erasoan parte hartzea egotzita. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakitera eman duenez. Bat ikertu gisa inputatu dute eta beste 2 ondorengo orduetan inputatuko dituzte. Dena dela, ikerketa zabali dago eta baliteke datozen orduetan beste batzuk inputatzea.
Eta gaiz aldatuz, 3 urte dira Asier Niebla Urnietako gaztea hil zutela. Eta atzoko egunean, haren familiak deituta elkarretaratzea egin zuten Donostian justizia eskatzeko. Genero astungarria onartzeko galde egin zuten. 2018an Andre batekin hizketan ari zela, gizonezko batek kolpe bat eman zion buruan Nieblari. Erori eta konorteri gabe gelditu zen, eta 2 hilabete koman eman ondotik hil zen. Erasotzailearen bikotekide ohia zen emakumea eta erasotzaileak epaiketan deklaratu zuen inpotentziagatik eraso egin ziola. Bestelakoan Madrilen hispanitatearen eguna. Jaieguna da Espainiako estatuan eta Hego Euskal Herrian herritar gehienak ez doaz lanera jaia delako. Eguna ospatzeko desfila egin dute Madrilen ohi bezala, baina beste behin ere egunak eta desfilak hautsak arrotu ditu. Urriaren 12 hispanitatearen eguna, arrazaen eguna. Jai eguna da Espainiako estatuan, hala eguna ospatzeko desfilea egiten da. Pandemiak bertan bera utzi zuenak, baina aurten berriz Madrilgo kaleetara itzuli da. Soldadu eta tanke artean erregeak txaloak jaso ditu Pedro Sánchez Espainiako presidenteak aldiz txistuak. Izan ere urtero legez ospakizunak hautsak arrotu ditu. Pere Aragonez Kataluniako presidenteak eta Iñigo Urkullu lehendakariak ez dute gonbitea onartu eta ez dira Madrilen izan. Ez da Alberto Núñez Fijo Galiziako presidentea eta Emiliano García Gaztela-La Manchako presidentea ere. Gainera, defentsaren ministerioaren aparteko gastua ere jomugan izan da. Esquerra Republikanak ekimen bat aurkeztu du Kongresuan defentsa batzordean horrelako desfile militarrak kentzea eztabaidatzeko. Alderdiaren hitzetan beharrezkoak ez diren gastuak direlako. Horrez gain, sailaren aurrekontua murriztea eta gizarte politiketako partidetara bideratzea eskatu du. Aurten defentsa sailaren aurrekontuak 7,7ko igoera izan du. Hala, aurreikuspenen arabera, gastu militarrak 21.000 milioi euroko marka gainituko du urte bukaeran. Amerikako konkistaren eguna ospatzen den bitartean Mexikoren independentziaren 200. urte urrena bete da. Horren harira, Jose María Aznar, Espainiako presidente ohiak, jakitera eman du Espainia ez duela barkamenik eskatu behar konkistaren gehiegikeriengatik. Aniversario de la independencia de México, enhorabuena. Y ahora me cambia usted toda la cosa y dice usted que España tiene que pedir perdón. ¿Y usted cómo se llama? Dígame usted cómo se llama, por favor. Yo me llamo Andrés Manuel López Obrador. Andrés, por parte de los aztecas. Manuel, por parte de los mayas. López. Eso es, vamos, es una mezcla. Incas. Bien bitartean Bilduk adierazi du urriaren 12ak ez duela ezertxo ere ospatzeko. Hispanitatearen ospakizun eguna salatu du Bakartxo Ruiz Bilduko parlamentariak eta azaroaren 20an Bilbon deitutako manifestaziora joateko deia egin du. Subiranista eta independentistok ez daukagu ezer ospatzeko. Aitzitik gaurko egunak Espainiar estatuaren inposizioaren ereduak islatzen du, uniformizazioarena, imperialismoarena, zentralismoarena. Pandemiaren kudeaketan ere, hilabete luze hauetan ikusi dugu, gero eta joera handiagoa Espainiar estatuko markoa inposatzeko. Eta gazteak ere kalera irten dira gaurko egunean ernaik deituta. Ainhoa Etxeberria lankida dugu Iruñatik xehetasun gehiagoren berri emateko. Inposizioa, ukazioa eta kolonialismoaren aurka agertu dira Iruñ herriko gazteak ernaik deitutako urriaren 12aren, hau da hispanitatearen egunaren kontrako manifestazioan. Baratxuriaren plazatik irten da Sarasate pasalekuan amaitzeko. Gaur, Estatu Espainolean hispanitatearen eguna ospatzen dute, konkista eta genozidioa ospatzen dute, eta asko esaten du horrek Espainiako demokrazia kalitateaz eta demokrazia beraz.
Gure ustez gaurko harrotasunaren atzean badagoena bada lurraldetasun krisisakon bat, eta gurea independentzia da, gurea Euskal Errepublika da, eta horregatik gazteok gaur Euskal Herri osoan zehar txoko ezberdinetatik mobilizatuko gara, eta gaurkoan bereziki hemen Iruñan orain abiatuko dugu mobilizazioa, gazteok ez dugulako ezer ospatzeko. Gaurko leloa da justamente hori, ezer ez ospatzeko eta horren aurrean gazteok independentzia. Testuinguru honetan Gazte Antolakundeko kideek Lemoako Gantzabal mendiaren gainean dagoen gurutzea eraitsi dute. 1937koan eraiki zuten frankisten garaipena gogoratzeko. 1936ko gerra hasi zenetik 85 urte igaro direnean, oraindik ere fasismoari gorazar egitea zilegi dela salatu du Gazte Antolakundeak. Ernairen esanetan monumentu hauek frankismoaren elementu simboliko izatetik harago, frankismoak 1978ko erregimenean biziraun duenaren erakusle dira. Izan ere uste dute 1978ko erregimena frankismoaren oinordeko politikoa dela eta haren ezaugarria dela demokrazia eta askatasuna ukatzea, bai Euskal Herriari baita bertako herritarrei ere. Horren adibidetzat ditu besteak beste monarkia elite ekonomikoen agintea, kolonialismoa, komunikabide handien erabateko kontrola eta herrien erabakitze eskubidaren onarpeneza. Bestalde GKS Gazte Koordinakunde Sozialistak eta ia ikasle abertzaleen antolatutako gazte topakune sozialistak 100 gazte bildu ditu ostiralaz geroztik Altsasun. Mugimendu sozialistak estrategikotza dauzkan auzien inguruan eztabaidatzeko guneak aisialdira bideratutakoekin uztartu dituzte hartan. Egunotako elkargunea azken urtetako antolakuntza lanaren ondorio dela nabarmendu zuten atzo arratsaldean egin zuten ekitaldi politikoan. GKSek eta IAk beren proiektu politikoaren berrespena ere egin zuten atzoko ekitaldian. Klase gabeko gizartea eraiki nahi duen proiektuarekin lerrokatuta daudela azpimarratu zuten. Bestalde igandean 10 urte beteko dira Aieteko konferentzia egin zenetik. Hain justu eta 3 egunera eman zuen bukatutza jarduera armatua eta hori guztia kontuan izanik eta bakeak Euskal Herrian eta mundu zabalean dituen erronkei laguntzeko asmoz, Aietek 10 urte irakaspenak eta erronkak nazioarteko jardunaldiak antolatu dituzte ostegunetik Larumatera. 2021ko urriaren 17an 10 urte beteko dira Euskal Herriko gatazka konpontzeko nazioarteko konferentzia edo Aieteko konferentzia egin zenetik. Euskal Herri osoko ordezkaritza zabala izan zen bertan. Konferentzia hori bide horri zabalago baten baitan kokatzen zen eta Euskal Herrien bakea lortzeko agertoki berri baterako bidea ireki zuen. Orduz geroztik gauza asko gertatu dira Euskal Herrian eta mundu osoan. Hain justu eta 3 egunera eman zuen bukatutzat jarduera armatua urriaren 20an, prozesu baten ostean. Hori da Aieteko adierazpenetik erabat bete den puntu bakarra. Bestalde Aieteko konferentzia egin eta hilabete gutxira, Kolonbiako bake prozesua abiatu zen, isilpeko elkarrizketen bidez hasieran eta Habanako negoziaketetan gero. Hala, 20. mendeko gatazkarik zaharrenetako bik eraldatze bidea hartu zuten. Aste honetan jardunaldiak egingo dituzte Donostian eta Baionan aurrera biderako gogoetak egiteko eta bakeak Euskal Herrian eta mundu zabalean dituen erronkei laguntzeko asmoz. Conciliation Resources eta Bergot Fundazioek foro sozialak eta bakebideak antolatu dituzte nazioarteko jardunaldiak eta konferentziaren helburu nagusiak honako hauek dira. Euskal bake prozesuaren irakaspenak balioestea, bakearen eraikitze prozesuari dagozkion oztopoak eta aukerak aztertzea eta gatazka konpontzeko erronka globalez hausnartzea. Gure ustez, urteurren hau abagune egokia da azken hamarkadan Euskal Herriko gatazkaren eraldaketan lortutako aurrerapenak gogoratzeko eta ospatzeko. Naiz eta oraindik ere hainbat oztopo eta erronka dauden. Eta horrekin batera aukera egokitza dute pandemiaren osteko mundu berri honetan bakearen arloan dituzten erronkak aztertzeko eta eztabaidatzeko eta euskal prozesuaren irakaspen eta erronken inguruan hausnartzeko. Eta kulturara salto egin baino lehen, kirol arloan gertaturikoa sakontzeko ane urkiru dugu. Partida batean irain eta mehatxuak jaso izana salatu du Karolina Sarasoa Osasunabeko jokalariak.
partida guztian sufritu pairatu behar izan zituen mehatxu eta irain sexistak eta oso desagradabliak egiz izan da. Beraz gain itxuraz epaileak ere sufritu zuen eta hori dela eta azkenean partidako aktan ere barne bildu zen irain eta adierazpen hauek. Benetan desagradabli izan zen, gain dio ere gogoraztigulako honek zeu eratan gozen, 21. mendia da, baina gain dio horrelako irainak eta pairatzea futbol jokalari o beste zeinek emakume izate hutsagatik, ze gogoratu behar da, irain horiek emakume izate hutsagatik diala, bigola bortxatu ingo zeuela, titiak erakusteko, eta beste hainbat hor, oantxe uste pantailan dagoela agertzen oso desagradabliak, eta benetan, alde batetik posten naiz, ze bai epaileak eta bai jokalari honek publiko izeuelako afizionatu o futbol zelaira gerturatu zen pertsona honenak, ez dakiz salia dan benetan, o futbol zelaira gerturatu zen sin más. Eta orain bai, kulturari dagokionez martxan dira txapelketen gurpilak Xilaban, Bizkaian eta Nafarroan. Saio berri bana jokatu zen pasaden larumatean Gabaldin, Igorren eta Tafaian, eta Amets Arzaiusek, Gorka Pagonabarragak eta Eneko Lazkozek irabazi zituzten urren ez urren. Xilaba iparraldeko bertsolarien txapelketak baditu finalerdiak erabakita. Asteburuan Gabadin jokatutako azken saioak osatu zuen urrengo 3 saioetan finalera bidean lehiatuko diren bertsolarien zerrenda. Azken kanporaketa horretan Amets Arzaius Hendaiarrak lortu zuen pasea puntu gehien eskuratuta, eta aurretik sailkatutakoei batuta finalerdietan arituko da. Azken honetxen gorantzan, orain azken bat, azken aurreko izateko esperantza. Hain zuzen, Arzaius bera, Carlos Aizpurua, Kerman Diaz, Maili Sarasua, Aitor Serbier eta Maiane Txoperena elkartuko dira oholtzan finalerdietako lehen saioan, larun bat honetan Maulen. Ostean helduko dira Bardozeko eta Izpudakoak, urriaren 24 eta 30 urren ez urren. Aldi berean ari dira jokatzen Nafarroako eta Bizkaiko txapelketak ere. Nafarroan final laurdenetako azken saioa emango dute larun batean, hilak 16 Donezteben. Han arituko dira Ekain Alegre, Sahatx Aleman, Egoitz Gorosterrazu, Iker Gorosterrazu, Josu Sanjurjo eta Julio Soto finalerdietako azken txartela lortzeko lehian. Asteburu honetan jokatu dira final laurdenetako 2. eta 3. saioak, Tafaian eta Zangozan. Eta horietan, Eneko Lazkozek eta Joanes Ilarregik lortu zuten pasea. Bizkaian aldiz, 2. kanporaketa jokatu zen larun batean Igorren, non Gorka Pagonabarragak eskuratu zuen urrengo faserako txartela. Urrengo kanporaketa hilaren 16an jokatuko da, Ortuellan, eta kantuan Asier Alzedo, Txaber Altube, Julen Ibargüengoiti, Mikel Retolaza eta Peru Vidal ariko dira. Eta musikari lotuta Luis de Pablo konpositorea hilda 91 urterekin. Euskal Herriak 20. mendean eman duen konpositore handienetako bat izan da, eta abanguardiako musika esperimentaletik, musika herrikoitik zein musika klasikotik edaten duen 200 obra baino gehiagoko aztarna utzi du. Jarraian minutu batean azalduko dizuegu konpositorearen ibilbidea.
Ostera, Mikel Urbeltz Bilboko kafe antzokiaren koordinatzaileetako bat izan genuen atzo gakoak saioan, ziurtatu digu zaila izan dela pandemiaren hilabeteetan bizirik irautea antzokiak kostu finko handiak dituelako. Planteatzen ziren irekierak ziren hain murriztaileak gure aforoaren, naiz eta aforoak esan, demagun 50-ean, bai, baina benetako aforoa, mailak, aulkiak, distantziak, guzti horiek, letra txiki edo guzti hori kontuan hartuta geratzen zen 10-15 batean. Eta kondizio horietan ekitaldiak egitea bai antzokierentzako, bai bertako langileentzako, baita ere etorri zitezkeen artistak edo egin ziteken edo nolako kanpotik ekarri beharreko edozein agente edo edozein horrentzako ere galerak izango ziren, galera ekonomikoak. Bestetik ere, etzen ikusten galera horiek edukita, gainera publikoarentzako ere etzen onura handi bat. Hain zuzen ere, kontzertu batean lepo bete egon daiteken horretan, horrelako kantidadetan, horrelako kopurutan ibiltzea, etzen ikusten bidea. Eta musika zuzenean saioan Giranaiz taldea ezagutzera hurbildu da Koldo Otamendi lankidea. Rock instrumentala jorratzen duen boskoteak 4 kantu bildu ditu estudioko zuzeneko saioetan formazioaren 10 urteak betetzeko. Eta hain zuzen lana grabatzen egon diren Garate estudioan bertan egin du hitzordua Otamendik taldekideekin. Giranaiz taldeak 10 urte bete ditu musika errepidean. Taldearen iragana eta oraina ezagutzeko taldeko Andoni, Alexander, Iñaki eta Imanolekin bildu gara. 10 urteko ibilbide izan da gurea, nahiz eta hori esango genuko zerbait ofizialki esaten duen zerbait dela, hasierak ez dakizkigu seguru ez dian, azkenen prozesua da eta zerbaitetan bihurtu zen arte behintzat, hori. Esan dezagun 10 urteko ibilbidea daukagula. Orduan, guk horieko talde bat, rock instrumentala egiten duguna. Azkenean autoboluntario bat izan zen, baina hasieran esan behar da, kantatzen genula. Eta, arrezkeoz, pixkat gure historia pixkat izan da zertzela baka, ez? Pixkat ez da izan 10 urte aktiboak izan, ez dira izan. Hori ez, esan duten, zertzela bak izan dira gure historian osagai nagusitako bat, ez? Andoaingo Garate estudioetan grabatzen ditu taldeak bere azken kantuak. Estudioak zuzeneko bideo eta audio sesio egiteko aukera anitz ematen ditu. Eta gainera nik esango nuke gure erronka nagusiena ere talde bezala pixkat izan zala hori. Ozen kantuak talde bezala funtzionatu bezala, bildur puntu horrekin etorri ginean, neurri baten, bildurra edo kezka puntu horrekin funtzionatuko zuen, ze makigu ez da, lokalen ere bat funtzionatzen dute, eta hauek jende horrean bai eman genitula batzuk, baina ez genukan ez da ere feedback hori oso garbi. Dauden bezala aterako dira, kontziente ginen baita ere hor akatzen batzuk jongo ziala, eta hori ere, nahi genu, realismo hori ematea, esan den bezala, zuzenekoen esentziaren hemen genuen, eta zuzenean, hemen bezala gure akatsak egingo ditugu. Hain jostu Giranaiz taldearen Kimura bestiaren bideokliparekin emango diogu amaiera albistegiari. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik, hauek izan dira eguerdia gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte.